Larrialdi klimatikoa, krisi energetikoa, planetaren gehiegizko ustiatzea, Teknopolisen askotan hitz egiten dugu gai horietaz. Errealitate gordina esan oiten bezala horixe da, gordina eta kezkagarria. Baina errealitate horrek badu beste aurpegi bat, eta da egoerari buelta eman nahi dioten ekimenak ere agertzen direla aldi berean konponbide izan nahi duten proposamenak. Gaur horietako bi erakutsiko dizkizuegu. Ederteken gaude, Fagor Ederlan Kooperatibaren ikerketa zentroan. Kooperatibak automobilgintzako osagaiak egiten ditu galdaketa teknologiaren bidez. Ikerketa zentroan berriz, besteak beste, lantokian ezarriko diren prozesuak entxeatzen dituzte, jasangarritasunean oinarrituta. Izan ere, automobilgintzako enpresak ingurumen inpaktua handiko industria dira. Lehengai eta energia ugari erabiltzen dutelako. Fagor Ederlanen kasuan, dagoeneko deskarbonizazioaren bidea urratzen hasita daude. Aztarna berez kalkulatzen da kotxe batek dituen pieza guztien ingurumen aztarnaren batura da. Orduan, guk haien piezak egiten ditugunez, behartuta gaude ere hori egitera. Horregaitik eta guk ere kooperatiba bezala badukagulako ingurumenean ardura bat. Gure konpromisua da, 2050 urtera begira klimatikoki neutroak izatea. Eta bide horretan, gure bide horri propioa egin dugu, 2032ko epe muga jarrita. Deskarbonizaziorako bidean, Fagor Ederlanek Mondragon Unibertsitatea du bide lagun, SUPS tresnaren bidez. Erremintaurrek prozesu industrialen eta berrikuntza proiektuen zirkulartasuna eta ingurumen jasangarritasuna aztertzeko balio du. Kasu honetan, lehengaia aldatzea adibidez, azterketa horren ondorioa da. Lehen aluminioan batipat erabiltzen genuen aluminio purua edo zuzenean mehatzetatik ateratakoa ordezkatu dugu birziklatuagatik. Hori egin dugu pausoz pauso eta bagoaz portzentaiak gero eta handiagoak sartzen eta helburua izango litzake 100% birziklatua erabiltzera heltzea. Oinarrian hori da, erabiltzen ditugun material eta lehengai guztiak birziklatutako materialak izan daitezela eta ahalik eta gehien ekidin zuzenean lurretik ero mehatzetatik datozen gure kasuan metalak erabiltzea. Birziklatutako aluminioa labean sartu beharra dago, urtu eta behar diren piezak egin ahal izateko. Aluminioa 660 gradutan urtzen denez, energia asko behar da labeak temperatura hori harrapa dezan. Instalakuntza batzuk gelditzen zaizkigu gasa erabiltzen dutenak, eta horietan helburua izango litzake, edo batetik proiektu batzuk badaude elektrikoa bihurtzeko, edo gas hori hidrogeno berdeaz adibidez ordezkatzea. Eta badaukagu proiekturen bat martxan, hemen bertan aurten praktikan jartzeko. Birziklatutako aluminioa galdatu eta pieza berriak egiteko prozesua ari da bere bidea egiten. Urtu, garbitu, moldeetan isuri eta pieza bihurtzeko prozesua da hau. Prozesuak erraza dirudi, baina aluminioarekin lan egiteak baditu bere zailtasunak. Ederlanen egiten diren osagaiek esfortzu mekaniko handiak jasan behar dituztenez, kalitatea ezinbestekoa da. Horregatik, orain arte mehatzeetatik ekarritako purutasun handiko aluminioa erabili izan da, baina material hori ez da jasangarria. Aluminio primario horren karbono aztarna 20tik 4 kilora bitartekoa da aluminio kilo bakoitzeko, energia elektrikoaren jatorriaren arabera. Aluminio sekundarioaren aberriz 0,5 kilokoa baino ez da, hau da, 15 aldiz txikiagoa batez beste. Mondragon Unibertsitatearekin batera garatu duten tresnaren bidez ikusi dute, Ederlaneko karbono aztarnaren 80% lehengaiek eragina dela, bereziki aluminio primarioa erabiltzeagatik. Gainerako 10% zuzenean produkzioan erabilitako energia elektrikoari edo energia fosilei dagokie.
Beraz, aluminioaren zirkulartasunak deskarbonizazio ahalmen handia du. Hau da, aluminio birziklatua erabiltzeak asko jaisten du karbono aztarna.